Ruben Belokirekin biak ere atxedentxo bat hartuz. Eta esan bezala, bita huts aurretik Ruben Beloki. Giro benetan polita Armailetan, oraindikan jendea esertzen ari da. Betetzen poliki. Eta gaur ere sarrera Josean nahiko garesti. 10.000ko sarrera, joan dan larun batean ere, Retegiren omenaldian alaxe izan ziren, baina gaur partidu desberdina. Buruz-buruzkoa. Bai, pelota zarre pixka eta sarre, bai, galesti xaparri izan ditu gala helengoan, binakako partidua besteik zuen, eta gaur sikeran mano eta goin maileko partidua dek, eta gauze galdatu ditu pixke bat, baina gaurre ematen dik galesti jarritago jende gehiago totzela. O aurretik bakila noiz etorko jendea, bestela enpresariok, azkarra diela. Eta gaurre frontoia esateko beteta. Goiek behera kantxa dena. Eraman Goñik Belokiren sakea, barruan izan da bai. Orain, ezkerrez aire zuzenean kanpora. Pena izan da. Ederki gozatu du. Ezkerrez, baina zuzenean kanpora, 3-huts. Nagusi, orain arte, Ruben Beloki, baina partidu hasi besterik ez da egin. Eta kontu neukibek hemen sakekin beste frontoietan ebai, baina hemen atze hontan pelota asko ibiltzen dela eta sakekin hemen takadak beti pasatzen dek buruz-buruko partidutan. Baina frontoi batzuk oain di zailago izatik gorra, eta frontoia oso gorra, pelota asko ibiltzen dek eta hemen sakea bueltatu da dominatzea pasatzeako askotan asko kostatzen dek. Eta gaur ikusiko izkiu takadak. Ruben Belokiren sakea. Kantxar dira. Eskuinez, jaso Goñik. Orain ere ezker Sotamanoz. Atzera Belokik. Aire zondo defendatuz Goñi. Hortxedo okerako pilota. Eskuinez atzera ondo gozatuz. Eraman Belokik. Ezkerrez oso ondo burlatako atzelaria. Ondo usten, Mikel Goñi asko ibiltzen aidek. Orain eskuiz, Sotamanoz. Besteke bai. Ezker gantxoa, iritxe eginda Ruben Beloki hortxe du pilota Mikel Goñik atzera. Oronazko aurrelariaren lehen tatua. 1-3 eta zoramen Armailetan. Eta haze tantoa jogatu dena, haze tantoa da zerrimon eta airez ez hartago eman dituen batek eta bestek. Eta bige oso ondo oain kontan, Mikel Goñik Sotamano ikeragarri, geho ezkergantxo, doain berriz Mikelek Ruben airez jotatzea berriz ezkergantxo bikain, hor nolabait iritsita deja da indik Rubenek eta geho buru gainetik pasatzea, haze tantoa jogatu dena. Oso politia. Eta oraingoz bintzat, denok espero genuen bezala. Politia bagarrik ez, gorra gainea, eta pelotarik hemen txe. Gu inguru hontan, hemen ben botilerokin, masajistakin, denakin, eseita. Duten bezala berriro. Arnaz hartuz. Eta oso giro politia Armailetan. Bete zaigu, hogeta pilota leku hau. Oraindik ere jendea sartzen ari da. Betetzen. Eta pilota zalez gainezka. Iaz hemen jokatu zuten bi pilotari hauek, Mikel Goñik eta Ruben Belokik, orduan txapelketako partidua izan zen. Rubenek irabazi zuen 22-13 erres. Eta irudietan Joseba Beloki aurtengo turrean 3. postuan geratu den txirrindularia podiunean. Eta gaur hemen, honek ere ez du galdu izan nahi gaurko neurketa hau. Eta zalen artean, izan bezala Joseba Beloki, turrean aurtengo edizioan, iaz ere bai, 3. postua lortu zuena. Ezagun asko, jende artean, eta ikusmina handia sortu duen neurketa gaurko hau. Eta pelota aldaketa guain.
Mikel Goñik. Gaur konforme izanen da, lenguan ezen bat ere gustora ibili, Arretegiren partidu hartan. Aserre amakizun partidua, ez zuela pilotarik aurkitu. Eta ikus dezagun gaurko honetan, nola amaitzen duen Mikel Goñik, oraingoz oso ondo. Biak ere ondo. Ikuskizuna emanez, tantu gogorra jokatuz. Bat eta 3. Azkena bizan da Mikel Goñiren lehen tantua. Eta berak egingo du sakea. Biak ere kantxan dira. Eta sakean ere abantaila du Mikel Goñik. Bai, lehen goitxure zarre ditu pizkatoi, lehen txapeldunak eta txapeldun orde jokatzen zuen beti bentajoi ematezioan, sakerdi oitxura dek, tradizio bat. Eta hor ere txapeldunak eman duena, Mikel Goñi. Ondo gozatuz, haze zartakoa, ezin eraman. Ruben Belokik baztertu egin zaio pixka bat pilota hori. Eta oso ondo gozatuz, Mikel Goñi 2-3. Tantu bat, besterik ez bilen artean. Eta bilak ere botileroei kaso eginez. Aurreko jokaldia. Ezin eraman, Ruben Belokik. Goñirentzat sakea orain. Belokik ondo eraman. Zabaleti zabalera Goñik. Ondo baztertuz. Goñi aukerako pilota. Atzera. Azke paletak frenatu du pilota hori berriro ere. Hortxe du. Nahiko indi, botea txarrain da nik uste deja dengo zula, baina atzea jodik. Orain ere atzera. Oie bai, Eraman Belokik azte defentsa. Azte pelota gamaten nahi dana Ruben Beloki. Goñik atzera. Nahiko nahi dek. Ez du aurrean arriskatu nahi. Jota jo. Oronezko aurrelaria. Eskuinka da bikaina. Hau ere eraman Belokik. Orain ezkerrez. Bi eskukin ondo gozatuz. Eta kanpora. Haze tanto jogatuena. Eta zenbat pelotaka segidon joitu Mikel Goñik. Eta askotan, behin baino gehietan bote txarrain da, gaizki jarriek, eta alarenik errezen egingo zula ustenin deja da. Baino jo, eta ze serio jogatu duen tanto hau. Serio etorri da bai gaurko egun honetan, asko beldurra bazutenean nola hasiko zuen gaurko partidua Mikel Goñik. Behintzat oso serio hasi du, bi eskukin ere emanez, eta oraindikan tonterik ingabe. Eta haze defensa Ruben Belokirena ere. Harri-garri eman dizki pelotak, pasatutako hori getzekin, nola eman ditun. Oso gaiztok. Biak ere, hasi baino lehen esaten zuten, denborarik ere ez dutela izan partidu hau prestatzeko. Partidu asko jokatzen ari omen dira urten goudan, astean 2-3. Eta ia denborarik ez dutela izan, Ruben Beloki behin izan du da hemen entrenatzen. Baina biak ere berdintxu iritsi dira. Askotan ez dakit noiz ondo jogatuko gen, Ondo balima eskutatik jogu, ginda konfiantzak, ginda partidutan presio gutxio izatek eta askotan rebantxako partidutan asko zogeto jokatzen dut. Txapelketako partidu batoko haitu, hilebetetan prestatzen, eta egun hartan dena eman behar dek, eta egun hartan ezpagiten, akau izatek, eta urduan presio ondio gin jokatzek, eta askotan txapelketako partidutan asko zokerra jokatzek. Mikel Goñiren sakea. Gurutzatua, ezkerrez jaso Belokik. Az ezkerka da orain, Oronozko aurrelariak. Eta Belokik ezin eraman. Aldapa gora jartzen ari zaizkio gauzak Ruben Belokiri. Eta agian hasieran uste baino ez urgogorragoa du aurrean. Bueno, Mikel Goñik asmoatze bali madu, horre gaukendako golpekin da ikusten dek bauztela partido gateatzea. Hobenan alturen gutxinez egotea baukela. Oain di etzekit hain ondo da, oain di asko zobeto Mikel Goñik gatik gehiago, espero dit. Oain dik, ondo jokatzen haitu gatik.
Baina guain bezin ondonik uste ez tala behin egon. Beti txapelketako partiduk eta garai hortan beti gaizki harrapetu delako, eta ez talako forman egon, ez talako prepauta egon, eta guain di asko ikasi gara zego gaina. Ibiltzen kantxan, sakerrestatzen, gaur haide, tantok sufritzen, tanto ero sufritu behaik, atzeneko izango alitzeke bezala, eta ondo ikusten dek, baina Mikel Goñik guain di, ni pentsatzen dit, gehiago ikia baukela. Oso formalduta dabil bai. Azken hilabete hauetan. Mikel Goñiren sakea, sake gaiztoa, gurutzatua. Eraman ezkarrez Belokik. Ondo baztertuz. Eta biak ere nor baino nor. Mikel Goñi zazpitik. Belokik ere atzera. Oain aurreak ikundek, gehitxo ibiltzen aidek. Gehitxo ibiltzen aidan ez. Aukerako pilota Ruben Belokik atzera, airez. Sartuko da Goñi, baina behera. Ematera junda gainera, hortxe txokoan sartzera pilota hori. Ez du asmatu, launa markagailuan, bigarren berdinketa. Eta hor Ruben Beloki armendarizekin. Saskira, beste bere pilotaren bila. Eta biak ere, konfiantzaz, oso konzentratuta. Eta entzuten, dezu hemen dagoen bulla. Jende guztia, alai, pestetan hemen Andramari Zuriaren pestetan Gasteizen, eta sekulako giro armailetan. Bai, ikeragarri, baina oaindik diru kontuik eta ez du atxetu, esan kanpon da behintzat hemen apustu zela, doblen zela, Ruben Beloki favorito, mila zazpire uniola, teala azpiti bosto mile, seiro mile, eta oain mile gorri kantatzen adituk, eta aurreko tantonetzekin, nola izan dan? Ladis Galartza, esan dizuegu, jende ezagun asko dugula gaurko honetan, hogeta pilotalekuan. Eno Joseba Beloki ikusi dugu orain Ladis Galartza, dudarik ez da, gaurko honetan neurketa honek izugarrizko ikusmina sortu duela. Ez da gutxiagorako. Sasoian dauden bi pilotari hauen arteko leia. Ruben Belokiren sakea. Sake gurutzatua. Ezkerrez jaso Goñik. Dejada. Ondo atera zaio oso ondo Ruben Belokiri. Bosgarren kuadrotik ezin eraman Goñik. Bikain atera zaio. Oso ondo bai. Antzeman zio ondo junde, baino hain ondo atera zaio getzuan harrapatzaiko. Urrutitik. Hortxe, txaparen gainean. Saiatu da Goñi, baina ez zegoen ez, pilota hori harrapatzerik. Bostalau, berriro aurrean Ruben Beloki. Lan handia gaur, tartekarien artean. Arrestora Mikel Goñi. Tantu bat aurretik. Burlatako atzelaria. Belokiren sakea. Ondo eraman Goñik. Inungo zailtasunik gabe. Gora juntzaio Ruben Belokiri. Ondo gozatu du. Baina gora. Atzeneko bisak Rubenek ez bate asmatu ezkerpa eta ginata izkik. Oain berriz, oain kontan, atzene kontan Mikel Goñik ondo, resto bikain indik. 6 kuadron jarri dikia, bote inda. Hundek eta Ruben ematea, hundek eta goiko koltsoitik gora juntzaio pelotoi. Eta bos da, hemen oain sakekin, da Mikel Goñi gaina ondo ikusten dek. Ikusten dek, tanto gorra jogatu izkie, oso gorrake. Eta bai, nekatuta bai, baino gaztea eta errekuperatu ondo itiala eta fresko ikusten dek. Orain arte bai, biak ere sasoian, berdinketa nagusi. Hogeita pilotaleku honetan Bosna. Hirugarren berdinketa da hau.
Iruna, launa eta bosna. Mikel Goñiren sakea. Jaso Belokik ezkerrez. Zabaletik Goñi. Eta honek ere gora. Zartada ederra mandio bai. Baina zuzenean goiko koltsoira. Esku sartu bezalaintzak, geldu bezalaintzio gehiagi pelotorri. Horra, errepikapena. Zabaletik pilota ona zuen. Horre ere matera joan da, 6-5. Belokiren zasakea, badoa. Burlatako atzelaria. Sake gurutzatua. Eta hori gora. Bigarren pilota segidan gora. Erresto bikain izan den baino ikasin darrezakek pixkat dena imatea jute behatzi kuadrotie eta bakik eman intziok, ikeragarri eman ziok. Goiko koltxein jotareala botea bostetarin 6en indi pelotorrek ikusiko jo, ikeragarri eman ziok, baino jakin inberdik pelota txarrak eta biltzen eta eramaten eta geona harrapatutakon, mano bakik hauko zulo utzitare gero erditantu izaten den, baino batzotan izaten da bai, poliki eraman. Bai, hemen mano desberdinek, hemen ez da binaka bezala, Eraman aurrela ikendu eta hola, etzokitek hemen bakik, hemen bikoa adronuzte balin badek. Eta askotan horreatik pelota gehiago galtzen dek eta erresto gehiago hori, bai, saketita, hola. Sake gaiztoa. Kentzea jute izlako, ondo horreztatu digo baine. Haze zarta mandiona, Ondo Mikel Goñi, atzeak atorrita, Orain, ezkerrez, aire sartu da Goñi, atzera berriro Belokik. Ondo gurutzatuz, haze zarta mandiona baina, erdi besagain jarrita. Goaine bai, haze zarta. Dominatzera pasa da Mikel Goñi. Haze tanto jokatu dena, Ruben Belokik emanez, gozatu, zarta ikeragarri joatuzki, baina Mikel Goñik ze eman dizkio. Hemen atzea etorri, eta aurrera ezkerrez jartzeko asmoako eskubiz, 5 kuadro 6ak enduik geho, Rubenek eman atzea. Ezker gantxot, jodik airez, geho berriz atzea berriz, urdun ikeragarri eman ziok, eta ia dominatzea pasaek, eta guain eskubiz hartu nene bai atzea berriz, Tanto ikeragarri jokatu die. Hortxe, berriro ere aurreko tantua. Horrezin eraman. Jota zaila jarri dio Mikel Goñik. Eta txapeldunak ezin eraman. Lau aldiz, buruz-buruzko txapelduna. Ruben Beloki. Lehena, 85. urtean, Errandonearen aurka, 88an, Eugiren aurka, 89an, Arretxeren aurka, eta aurten, 4. txapela lortu du Burlatako atzelariak, Patxi Eugiren aurka. Donostiako Atano 3. frontoi horretan, lortu zuen, 4. txapel hori. 26 urte eta haze palmaresa. Oso gazteik etorri ben da, 17 urtekin debuta uzin. Oain dala 9 urteikia, udaran Donosti iriko torneon. Torneo horretan bai. Gu kontra gainea, gu inuzten tarten. Hoi sinale txarra, debutateaten kontra jartzauenen izaten dek, izen asko eta joku gutxi. Dugu urdun, Pampita bio inuzten, Unanu eta Belokin kontra, debuta gutxi. Pampita biok. Goñiren sakea gaiztoa, jaso Belokik. Orain ezkerrez. Airez defendatuko da Beloki, ondo. Haze zartada. Hau ere eraman Belokik. Era bat dominatuta Burlatako atzelaria. Ezin eraman pilota hori Airez. Eta 4. berdinketa markagailuan. Zazpina.
Ondo emanez. Mikel Goñi nagusi da, azken tanto hauetan. Kalidade ikuste zaio, ikeragarrie. Kalidade ikeragarrie. Ez gaur bakarrik askotan erakutsi, baina gaur erakusten nahi dut. Zein lezaken. Eta oaindi harritzen hauna, dejada bat ez dikin, Serio jokatzen nahi dek, ematen eta... Oso serio. Oso serio, Eta ondo gaina, fisiko ze ondo rekuperatzen dut. Tanto gorra jokatu izkie, baina rekuperatzen ondo rekuperatuz eta fresko ikusten dut. Goñiren sakea. Adoa, Oronostarra. Sake gaiztoa. Ez Eraman Beloki. Sake zindako. Lehen tantoa Goñiren zat. Eta horretik berriz, Oronostarra. Ondo ari da gaurko honetan, hasieratik serio. Eta tantu bakoitzean ateratzen zaio Joaquin Plaza. Botileroa lasaitzea. Horrela jarraitzeko esatea. Tantu bat aurretik. Mikel Goñi, bi egin ditu Sakez, Belokik. Hauz izan da Mikel Goñik egindako lehena. Goñiren sake gurutzatua. Kontuz botea, kontuz. Belokik, dejada oso altua. Goñik, orain. Komedia, Goñiren zat, Eraman. Haze pelota eraman duna, Pilota hori, biparetak ez da eritxikor. Ez da eritxiko, arriskatu egin du Belokik. Alare saiatu da, bere burua lurrera bota eta dena egin du. Ez du galdu nahi ez, nola nahi gaurko honetan. Mikel Goñik, 5. berdinketa. Hala ere. Indun dejadoi tontoa indik gaizki jarrialako pelotana. Efektok izmunde pelotoi eta Zabale gaizki jarriaren dejada altu indek. Ondo jarrita, egon baliz, sikera dejada ona ingozin datzin errapatuko. Ojo, ingozin, baino gaizki jarrialako oso dejada altu, eta geho torriek okerra. Geo pelota harrigarria amandik, baino alperrik. Oso zaila. Ni etzei nola amandun, pelota harritzeko muko, pasatutako pelota. Eta gero azet jokaldia, Belokik egitakoa. Geo bipa eta efektokin, doktore indik, Belokik. Aurrera hori handi baten moduan, amaitu du Ruben Belokik, azken tantua. Eta hemen gauzak ez daude batere argi. Oraingoz behintzat, berdinketa. Argia da, bai, markagailuan baita kantxan ere. Eta ze partidua ikusten ari garen. Eta dirue pare txun, aurreko katantonena kontuatu, nola zaun dirue, baina bain mile gorri kantatzeie, baina nomioi parea ditu. Beldurra sartu du Mikel Goñik, hasierako. Bai, beldurra sartzen nahi dut, bai. Belokiren datuak dituzu esak ezindako bi paretak bat, beste dejada galdutako bi. Horietako bat behartuta. Berak egingo du orain sakea. Oain ez sakatzen nahi, Ruben. Luzea, Eraman, Goñik. Eta gora. Oso ondo gozatu du aukerako pilota harrapatu bai, baina norabidea ez da ez. Ona izan, zuzenean gora, haze oparia. Ederra, hoi gustu hartzedek. Mano jokatzen nahi izenen, holako zea bat hartzen dugu oso gustua. Asko gostatzealako sake hartzea hemen. Eta eman zio, bai gerri esartuta emane, bai ikeragarri baino goiko kontxea zuzenen. Ez duen barreza, oso aurre nuen pelotoi, Mikel Goñik ez erresto hona egin, ematea jundeek ez gozatu. Eta nahiko frontixetik bertan utzizio, baino Ruben Beloki gerri esartu. Eta eman zio, baino gehiegi. Alako pilota galtzea ba amorru emango duen. Aukerako pilota eta gainera besteai sakea eman. Ni berriz hola txapelketako partidutan daulako pelota errezak eta galtzen dituen, gero aste guztien ametsetan, egote nintxoan da hori nagoatzen nintxoan. Beti, tanto hori buruan. Bai. Goñiren sakea, kantxaren erdira. Erdi huts, Belokik, bipareta Goñik, hortxe da. Burlatako atzelaria atzera. Oain, ala. Atza beritze pelota amandu. Goñik, azze defentsa, orain ere aire sartuko da. Hau ezin Eraman, baztertu egin dio.
Belokik pilota hori, bera ere aserre, bere buruarekin. Eta espaldi txontan alkarri errestazunek ematen. Mikel Goñik izan dit, ez dula deja egin, arritutan eola, eta guain bi segidan indizkik eta bi gaizkiat ez aizkiot. Eta guain honetan. Bipa eta efeto ginitia jundek eta oso gaizkindik, eta errez iritsiek. Eta hemen buruz altze balimaek, bakik. Ezin buru altxageo. Eta beste berdinketa bat. Alkarri errestasunek ematen atzeneko tantotan. Bi pelotarik. Rubeneke bai eta Mikel Goñike bai bi aldiz. Hortxe dugu txapelduna, Gorriz. Txapeldunen kolorea. Badoa Burlatarra. Sake. Erresto bikaine. Erresto bikaine bai. Sake gaiztoa, erresto bikaine. Ez du gehiagik baztertu. Txarraek. Oie goi. Besagai. Azte pilotak ematen ari den. Gaurko honetan Mikel Goñi. Biak ere oso ondo defentsan. Eraman hau ere. Belokiri baztertu ezkerrez. Orain ezker sotamanoz. Haze pilotak adamanduen Oronostarrak eta tanto egin gainera. Haze tanto jokatuna baina. Ruben Belokik eman zio, baina Mikel Goñik meritu ikeragarriko tanto jokatuik. Hemen atzeak etorri da bi aldiz, besagain ze pelotak eman dituen aurrenekoa harrigarri, beste aurreak abitue gainea, da gero atzeak ajun da nola bat eraman, arrimatu intzaiok, ezkerpa eta sartu zaiok, eta hemen aurreak ajun eta sotamanoz. Haze pilotaka da. Ze zarta eman dion, arrim horre atzea bere ezkerpa eta sartu dik, eta meritu handiko tantoaz, gauzaileko oso ondo iten nahi den Mikel Goñi, eta gero penaek atzeneko bi tantoik. Alaxe da bai, orain atxeden aldi bat egingo dugu, iragarki tartetxo bat hementxe gara orain txe. Hementxe gara bai berriro ere Gasteizko geta pilotalekuan 11-9 sakez egin du azkena Mikel Goñik, eta sakez egindako bigarrena hortxe duzu errepikapena. Hau izan da galdu duzuen tantu bakarra. 11-9, bi tantuko aldearekin aurretik Mikel Goñi. Sake biurria, gaiztoa, hau ere. Eta ez da eritxiko frontixea. Ala nola, saiatu da Ruben Beloki ezin eraman 12-9. Eta gaurko neurketa honetan Mikel Goñik izan duen alderik nabarmenena. 3 tau txasira Ruben Beloki, horixe izan da alde handina Burlatarrak izan duena. Eta 3 tantuko orain ere, baina Mikel Goñiren alde ezin eraman. Azken sake hori eta segidan sartu dizkio bi. Mikel Goñik Ruben Beloki diortxe Joaquin Plazarekin, botileroarekin. Izketan Oronostarra lasaituz. Eta konso jukematen. Eta asko sakatzen nahi den Mikel Goñi. Asko. Bendeno asko sakatzen nahi dek. Indar ikeragarri da ezkerpa eten satzen. Tartekarien pilota bat erori da kantxara. Hortxe da Mikel Goñi. Oronozko aurrelaria. Haure sake gaiztoa, baztertua. Eraman Belokik, biparetak eta orain bai, ederkin gainatu du Burlatako atzelaria. Eta konfiantzaz bete-beteta. Oain gontan bai, beak esan zio, bauen garaie, beburu itazita eta ondo ikusten den Mikel Goñi eta oso fresko. Oso fresko bai, fizikoki oso ondo. Partidoari ederki eutxiz. Ondo asmatu du hor Oronostarrak, badoa Mikel Goñi. Sake motza, gaiztoa ezin eraman Ruben Belokik.
Eta mina handia egiten ari da hasierako jokaldiarekin, sakearekin, hautxe da sakez egindako laugarren tantua. Eta orain komediak Belokirentzat, txapeldunarentzat. Komedia handi, bai, bostanto atzetik eta zuloa desente irikitzen eta oaingo sakau behintzat eramatekoa, eraman beharreko mukoa. 14-9. Gaurko neurketa honetan izandako alderik handina. Mikel Goñi. Hau kantxaren erdira. Ez du asko baztertu, pilota zaila. Dejada, ez da iritsiko bigarren botean jaso du Ruben Belokik, ez da iritsi pilota horretara. Nahiko indik erresto indartsu izan dut. Baina hemen tantoa Belokirentzat eman dute. Eta bigarren boten eman du denun baite bai. Markagailu baingoz bentzat eta hemen bigarren botean nabarmen iritsi da Ruben Beloki. Da aurrekoa eman die, emate bai, eman bali mau ere. Oain kontua ditu Plaza eta Mikel Goñi. Aurrenekon garbi, zandala ematen dik, pelotoi. Joaquin Plaza epaileekin, bi pilotariak ere, Goñiren Keinua Serre Oronozko aurrelaria. Hau izan dek, a ber. Garbi maten dik, aurreko zean, Ondo iritsi da bai. Beste zea batetik, angulu batetik ikusteko aukerik izate den. Iritsi ez dana Ruben Beloki da, honek bigarren botean jaso du. A ber. Lehen botean. Aurreko boten ematen dik. Intza, jendea Serre. Bai, instigu ikeragarri ez frontoien, mundu guztia Sarreo, mundu guztia. Ikustek, jendea zutituta, txaketak, kantxara. Hau izan dek, hau. Hoxe bai. Aurrengo boten ematen dik, garbi. Behintzat guri hasiera batean entzegu iruditu. Garbi ikusi dugu. Epaileak txartzat eman du. 14-10. Eta orain ez alda dezentratuko Mikel Goñi, ez aldu orain burua galduko. Lasai dirudi baina sarratu da bai Oronozko aurrelaria. Epaileen erabaki horrekin. Bai, deno garritu atxik pixke bat, deno garritu atxik, gure ia tantoa jota etxera esan digu. Osan dinik nahiko indula pelotoi ondo zea iztea, arriskutzen zala. Eta frontoien oa indi jende altxata iztigu ikeragarri, Ruben Beloki zai. Hortxe, pilota zale bat ikusten duzu, Zale bat bagarrik ez dena, ditu txistu gai dena, denako asko behintzat. Eta zapatak eta dena. Jaurtitzen. Ez da hau ez. Neurketak merezi duen itxura. Eta Ruben Beloki sakatzera doa Burratarra. Sake gurutzatua, ezkerrez. Ez da sakatzen ari Ruben. Eman Goñik. Ondo bildu, Zabaleti Goñik. Beloki katzera. Ondo gozatuz eskuinez. Amarretik. Oide goi, erreztazune. Eraman Goñik. Orain. Eskui, Sotamano, zazze pilotak adaman duen. Ikeragarri. Sekulakoa. Atzean gaterri. Azzelana jarri dizkion. Belokiri. Haure. Eskui, Sotamanoz. Beloki kalduen moduan eraman, hona izan da. Deja da ez da iritsiko orain, ez da iritsiko. Jendea
erotuta dena zutik, Mikel Goñi txalotuz, eta orain ere azte zartakoak eman dituen. Ikeragarri izan deke, ikeragarri tanto hau. Etze beste inok oitei daukenik. Hone amarrea etorri, besagain, atze 6 kuadron jarri. Besagain, Eta geho sotamanuz 5 kuadron jo, eta behatzen jarri dik. Da, gehor pelotortare txarre eritxiek, nahiko indik, Ikeragarrizko tanto izan dek, gauza harrigarri ikusten nahi etxik. Nola jokatzen ari den gaurko honetan. Mikel Goñi, izango litzateke, honek beti ala jokatuko balu. Lase ikusten dugu, serio. Eta pelota zale berekin, berekin zerek, Tanto agindunen frontoi guzti altxaek, Guztiak zutik. Oronoztarra animatu ez da dudarik. Jarraitzaile guztiak atzetik dituela. Hortxe nekatuta. Ez da zarritzeko haze neurketa jokatzen ari diren. Biak ere alduten amaten. Eta aurreko aldea berriro ere markagailuan. Bostantukoa Mikel Goñiren alde. Eta jendea bero-bero. Inor dudan jaltzen ez duena, mutilonek dituen ezaugarriak. Berez, pilotan jokatzeko. Hortxe, beroki botez, 57 alditan sartu da biak ere airez 11 aldiz. Askotan sartu dira airez, bai sotamanoz, bai boleaz, defentsan biak ere, eta joaz. Ez da gehiagi, 11 aldiz bakuitzek gaurko honen pelotarik mano askotan sartzetuk, eta Mikel Goñi dezente ibiltzen nahi dek, Ruben gehiago beloki gutxio ibiltzen dek, gutxio behartuta aire sartzen dek, baina ez da gehiagi, gaurko honez ohituta garelako pelotarik hemen buru jokatzen benen errezta askotan sartzen airez. Txapelduna, gaurko honetan atzetik markagailuan. Eta ez dakit ba, gaurko honetan Ruben Belokik halako Mikel Goñi espero zuen. Hain serio, gauzak ondo inaz. Eta hortxe bere datuak, egindako 12 tantu, galdutakoak 4 besterik ez. Beine baina hobeto Mikel Goñi. Badoa sake egitera. Sake gurutzatua, 8tik ezin eraman Ruben Belokik. 16-10 badoa aurrera markagailuan. Hautsi izan da bere 5. tantua sakez. Mina handia egiten ari da sakez. Eta Ruben Beloki berri saken ez bate asmoatzen nahi. Aurreko atzeneko 4 sake, ezkerpa eta jota ez dit bate asmoatu. Eta Mikel Goñi berriz asmoatzen nahi dek eta sake hau eraman beharreko hauen alare. Eta Ruben Beloki de gaizki errestatzen baina atzeneko saketan. Gero eta urduriago burlatako atzelaria. Goñiren sakea. Orain kantxar dira, eskuinez. Eraman ondo Belokik. Orain ezkerrez. Hortxe du pilota, Mikel Goñi deja de egitera joan da, txapapera. Azze pilota galdu duen orain Oronozko aurrelariak. Joaquin Plaza seituan altxada aserre. Eta biak ere bakoitza bere botilorarekin. Carlos Armendariz, Joaquin Plaza. Eta nondikan hasi den. Aukera txarra etzin, baina... Egitera hortxe. Baina ez teka asmoatzen nahi. Ez teka asmoatzen egia laugarren etxe hola eta 3 gaizki atazaizkiok. Eta beste bat berriz bipa eta huehu ondo atazaio. Baina zea txarraek. Media txarraek. Lautatik bat ondo atazaio. Lautatik bat ondo bai. Sake orain Belokiren zat. Txaloak txapeldunaren zatere. Hau zailagoa de sake hau. Sake ona bai. Luzea ez da iritsiko. Ez da iritsiko Mikel Goñiren erantzuna. Orain asmatu du ba, sakearekin. Ruben Beloki. Sakez egindako 3.
Hau sake oso gaiztu hauen, Hortxe pasa izan, ez izan. Mikel Goñi behidatu ziok. Paile izan ez hau ezaltzen pasa. Ez da bala izan, Belokiren sakea. Sakea omotzagoa. Ondo. Eraman Goñik. Errestoa bikain, Haze zartakoa orain Belokik. Ia margarren kuadroraino eta az erantzuna Goñik. Az errestazun haugen. Botera jokatzen. Orain, Sotamanoz. Ezkerrez. Belokik atzera. Ezker Sotamanoz, biak ere airez defendatzen. Nor baino, Raurreko kuadroetan, Belokirentzat pilota atzera. Gurutzatuz, iritsi eginda Goñiren pilota, bipareta, kortara ez da iritsiko Mikel Goñi. Haze tantoa benetan bikaina, emozioz beterikoa, Belokik egindakoa. 13. lortu du Ruben Belokik, 13-16, aldea murrizten eta Mikel Goñi lurrean, neka eginda aserre bere buruarekin, baina haze tantoa jokatu duten bi pilotariek. Oso tanto gorra eta una jokatu die. Ruben Beloki tantoetan zartako latzak eman zizkio, baina atzetik oso ondo moldatuek Mikel Goñi batik ezkarrakin erreztazun ikeragarrikin. Geo airez jokatu die bike, eta Mikel Goñi aukera izan dizkik igual pasatzeko, hoi ez, baina aurreako pelotakadan ez dik gozatu behar bezala ez dik erreza, Eta hor berriz Ruben Beloki iritsi eta bipa eta dotore gainea bipa eta bi nekatuta ia lurren bukatu dira, oso tanto ederra izan dek. Ondo jogatutakoa, gorra, dotorea, dena hemen aukera izan dik, bipa eta indik erdi efektokin. Mikel Goñi aldageletan. Eta haze pasada hartzen ari diren bi pilotariak. Bere burua lurrera bota du Mikel Goñik. Neka eginda Ruben Beloki. Carlos Armendarizekin. Serio, gaurko honetan burlatako atzelaria. Aurtengo txapelduna. Izan du hor, pixkat makalaldia Ruben Belokik. 5 pasei tantuko aldea hartu dio Mikel Goñik, baina berriro ere sartu da. Jokoan burlatakoa. Eta 3 tantura murriztu du oraingoz markagailuko aldea. Badator Mikel Goñi txalo artean. Eta berriro ere biak prest. Partidoakin jarraitzeko. Biak ere dagoeneko kantxan. Sakea. Belokirentzat. Guztira egindakoak Belokik 8, Mikel Goñik 13 egin ditu. Eta galdutakoak Belokik 3, Goñik 5. Horixek, orain arteko bi pilotarien datuak. Badoa burlatako atzelaria. Sake oso motza eraman Goñik. Gutxigatik ez da falta izan, orain ezkerka da bikaina Belokik. Jaso Goñik baina kanpora. Botea kanpoan egin du pilota, 14-16. Haze sakea, arriskatu egin du Ruben Belokik, oso motza. Nahiko indik, sakea ikeragarri gaiztua izan den, motza. Ona izan, otxarra izan. Eta nola bat jeramandik, eta gero Rubenen ezkerka da ikeragarri izan dek. Frontiz den aprobetxatuta, atzeak ajun. Eta nola bat ezkerrak ineramandik, botea ere ondi indi pelotorrek hemen asko ibiltzen dekatzen.
eta gehitxu irikidik, eraman indi, baina gehitxu irikidik, eta nahiko indi Mikel Goñik. Eta guai atzagarri diru pare-paren gorri. Naiz eta azetik hon. Sakea zeok. Markagailun aldeare bat zeok, baina sakeare baita sakeke asko balio baitu. Asko, buruz-buruzko neurketetan. Batzuk urdin, eta bestatzuk gorri kantatzen. Azken partziala gorri, lau eta utxokoa. Orain ere, sake motza. Oi ez. Hau ez nire manez. Azte sakea. Oso biurria Ruben Belokik egindakoa. Oain bai hasi esakatzen. Oain bai. Atzeneko bizakek zitxalak izan dituk. Ruben Belokik iztik asmoatu lehen, baino oain hasiek. 15-16 berriro ere hortxe Ruben Beloki. Sake ikeragarri izan dek, Zitala benetan bai. Laugarrena. Ruben Belokik egindakoa sakez. Eta 5 hautseko partziala. Ruben Belokik. Egindakoa, badoa burlatako atzelaria. Orain, sake txarra. Eraman. Buruanetik bolea sartu behar. Goñi kotxe de aukerako pilota ezkerrez. Sartuko da atzera. Berriro ere boleaz Beloki defentsa lanetan. Atzera Goñik. Laugarren kuadrotik, ondo gozatuz. Eraman Belokik. Behin da berriz atzera, ondo gurutzatuz pilota. Oso ondo defentsan ere burlatako atzelaria. Horra pilota zaila eraman. Orain Zabalera, Sotamanoz. Dejada egitera joan da. Goñi bipareta Belokik. Iritsi. Goñi eta Araman Belokik azze pilota jaso duen orain honetan. Biak ere, nor baino nor ez zineraman orain. Haze tantoa biak ere. Neka ginda hortzen zuen lurrean. Mikel Goñi eta armailetan zoramena ez da ezarritzekoa, ikusi dugun tantoa kontutan hartuz. Haze tantoa. Ikeragarri izan deke, zenbat pelotaka da joituen denbo gutxin. Eta txaloak bi pilotarientzat. Ruben Beloki launtzea zunde gainean Mikel Goñi lurren gaituek. Eta frontoi guztie, behidatu. Zutik. Frontoi guztie zutik. Harrigarri izan dek. Zaila da, alako partidua behintzat txapelketa ofizial batean ikustea, batez ere presioa dela eta gaur biak ere gustora lasai, haze partidua egiten ari diren biak ere. 8.000 a 10.000 Eta ze pelota gaman ditu Rubeneke, Mikel Goñi, zierte dozart. Erasoan. Eta azken hori ez zineraman. Arnaz estuka, lurrera Mikel Goñi. Biak ere merezitako atxeden hartzen. Haze pasada, Josean. Ikeragarri, Haze pasada. Ikuste hor. Beste pelotaka gehi izan bazumen ikeragarri sufritu partidu tanto ontan, Rubenek eraman, bat eman, beste eman, eta hemen, pelotaren nola zutitu dien, fronto guztia zuti onde momentu baten, Guztiak zutik bai. Gaurkoa ondo gastatutako dirua. Behintzat, frontoria etorri den zalea denak ere konten, oso ala ikusten ari diren partidu honekin. Eta gure bai, gozatzen. Ni behintzat bai. 24 pilotakada izan ditu azken tantuak, minutu batetik gora joan dena, minutu bat eta 3 segundu, gogorra, eta oso ondo jokatua, biak ere nor baino nor aurreko kuadroetan, aire zemanez, biak ere. Eta kantxan ditugu. Hortxe Mikel Goñi.
Eta oraintxe baita Ruben Beloki bera ere, biak ere txalo artean, ez da ez gutxiagorako. Sakea Goñirentzat 17 eta 15 aurretik Oronozkoa, bitantuko aldea, bostekoare izan du alde. Eta badirudi rekuperatu zaigula Mikel Goñi. Errestora Ruben Beloki. Biak ere sufrituz gaurko neurketa honetan badoa Mikel Goñi. Sake gurutzatua, ezkerrez ezin eraman Belokik. 18 eta 15. Hau eraman beharrekoa, Ruben aspalditxon gaizki errestatzen aidek. Eta Sakez egindako 6garrena. Ia atzelari handintza batentza eta txapeldun handi batentza gehitxo gau ezkerpaeten ondo atea zaiok. Eta eraman beharreko Sakea. Ez du nik asmatu uste gaur arrestuan. Ruben egin hortantxe faiatula. Beak atzeneko bisake hiru hor oso nakataizki, baina hor partidun zehar erdiparen behintzat oso gutxi sakatudik eta errestatzen gaizki ondek hortxe, ondek bezea. Sakez Goñik 6, Belokik 4. Mikel Goñiren sakea. Haure gurutzatua. Aurreko sakearen antzekoa orain bai eraman Belokik. Goñi agintzen, pilota zaila eraman Belokik. Ezker Sotamanoz, burlatako atzelaria, Beloki. Haure eraman ez da eritxeko pilota hori. Mikel Goñi behin da berriz emanez, bere lana zein den badaki. Jota Oso Oronozko aurlaria, 19 eta 15, 3 tanto besterik ez garaipena lortzeko. Oso eskura, zailenak izango dira bai. Bakik, hemen buru sake hartuzko eta arrisku asko zegiote binaka baino. Nekeare bai, oain Mikel Goñi bastante nekatuta ikusten dek, ez garritzeko, tanto oso gorra jogatu izkienik, uste baino asko zegio sufritu Mikel Goñik. Nik uste baino pelotaka gehiago jodik, nik uste baino gehiago ibilidek, nik uste baino dejada gutxio botadik. Eta oso utxure ona eta oso impresio honetan aizatak Mikel Goñi. Egin beharreko partidua egiten ari da. Eta datorren urtean kontutan eduki beharko pilotaria. Hola, seitza bali madu, eta guain di gehiago ikia bazauk. Eskuin besoan masaia jasotzen Mikel Goñi. Biak ere blai eginda daude. Ez da ez harritzekoa. Oso partidu gogorra jokatzen ari baitira. Gogorra eta politia. Ruben Beloki zai. Errebote inguru horretan badoa Mikel Goñi. Lau tantuko aldea markagailuan. Goñiren alde. Badoa sake egitera. Sake biurri egau. Bai. Gora jantzaio Ruben Belokiri, ederki ba gozatu du. Eta 7 tantu egin ditu Sakez. Mikel Goñik 35, 2 tantu besterik ez. Hainbeste desio duen garaipena lortzeko. Eta ez ustekoa, batez ere 5 tantuko aldea duelako. Ez ustekoa diru eta favorito Mikel Goñi, Mikel Goñi ez Ruben Beloki atea, baina ez ustekoa, batik bat Mikel Goñi hola ikustea. Gaitxekien hobeto zehola, baina nik uste horren ondo jokatuko zunik. Eta motzegie, holako batin behartzin. Baina ondo jokatuzkio gaie eta doaie bazekio Mikel Goñi bauzkela harritzeko muko, garri.
Amaseita hogei, azte aukera galdu duen orain Oronozko aurrelariak. Azte opari egin dion orain Belokiri, utxigatik baina tanto agorri. Amaseita hogei, sakea Belokirentzat. Badoa txapelduna. Sake gurutzatua gaiztoa jaso Mikel Goñik. Az eskuinka da Belokik. Ondo defentsan Oronoztarra. Orain ere atzera. Ezin eraman Mikel Goñik. Az zartako eman duen Rubenek. Haundie bai. Aurrekoare pelotaka da hundi, Mikel Goñi nola bai eraman. Eskui boleaz eta goaingoa ia buru bainetik pasata ezkerre sartu, baina oso pelotaka zaileuen. Oso urruti jarrik. Hoi behare bai, pelotaka eta goain haundi goa berriz. Hile do bizi, Ruben Beloki. Gauzak partidua aldapagora du. 17 oraindik 3 tantuko aldea Goñiren alde. Eta sakea berriro ere Belokirentzat. Sake luzea, pasa. Luzeegi. Zazpigarren kuadrotik aurrera joan den pilota eta bigarren aukera. Belokirentzat, Marranen gain-gainean egin du bote pilota horrek. Bigarren sakea bai, Belokirentzat. Ruben Beloki. Sakea oso motza. Utxigatik pasada. Haze zarta mandu eta kanpoa Rubenek. Kanpora Rubenek orain bai. Aukeran du garaipena. Mikel Goñik 21-17. Ia poltsikoan. Oraindikan ere egin beharko du azken tanto hori. Hemen esakea erdiko garriskutsuk izatetuk. Ez tek Rubena asmoatzen nahi, baina nola pasaion. Buru gainetik pasatzen ziok, nola jotzen ia bost kuadron, salto inda ezker gantxu jo behar izan di. Pentsa zanua zijoan pelotoi. Azken sakea, Mikel Goñirentzat. Txaloak, ez da ez gutxiagorako. Badoa Oronozko aurrelaria. Sake gurutzatua. Eraman ondo Belokik. Kantxaren erdira. Ondo gozatuz Goñi. Belokik eskuinez. Ezkerka da bikaina. Ala nola eraman Zabaletik Goñik. Atzera Belokik, hortxe zai. Oronozko aurrelaria eraman. Nagusi orain tanto honetan. Beloki. Ondo sotamanoz Goñi. Ezkerrez, Belokik atzera. Utxe egin du. Eskuin sotamanoz, utxe egin du Mikel Goñik. 18-21, oraindikan badago bai partidu hemen. Gasteizko geta pilotaleko honetan. Oain diezte bukatu. Tanto hau oso gorra jugatu die. Mikel Goñi nola bai golpea bota zigatzeneko pelotaka horri, baino besokin bakarrik, eken lanak. Eta oain Rubenek markagailun galtzen, baino 21-18, baino sakea eta ia nekatuta pelotarik eta arrisku haundie oaindik. Sakea eta orea jokoan. Txapeldunaren orea gaurratzetik galtzeko arrisku bizian. Hortxe duzue Mikel Goñik ezin eraman aurreko pilota hori.
Carlos Armendariz gaurkoan Belokiren botillero behin da berriz animoak emanez. Eta ikusi egin behar berdinketa lortzeko gaidean Ruben Beloki. Sakea berarentzat. Eta biak ere neka eginda. Txaloa bi pilotarientzat. Bien jarraitzaileak gaur. Hogeita pilotalekuko armailetan. Beloki ateratzeko prest. Emozioa, Kuxan, emozioa. Ikeragarrie. Eta hoen di arrisku handi ikusten nik, Hoen di arrisku handi, Belokiren sakea. Sake urutzatua, ez eramateko sakea Mikel Goñik. Ezkerre sartu da. 19-21. Gain-gainean du Mikel Goñik Ruben Beloki, bitantutara besterik ez. Eta Belokik egindako 5. tantua sakez. Goñik 7 egin ditu. Hauxe izan du da Belokiren 5. 19-21. Bi tantuko aldea besterik ez. Sakea Belokirentzat. Sake luzea pasa izango da. Alaxe da bai. Epaileak alaxe adierazi du. 2. aukera Ruben Belokirentzat. Aurreneko sakean behintzat luze saiatzen ari da Ruben Beloki. Eta jendeare isilik zer gertatuko den zai. Belokiren sakea. Sake zailea jarri dio, ez ineraman Goñik. Mina handia egiten Ruben Beloki sake ez, 20-21. Emozioa nagusi bai. Gasteizko Geta pilotalekuan jendear ez da muitu ere egiten. Denak eserlekuetan geldirik, ez da ezarritzekoa. Biak ere hortxe inguruan, tantu bat besterik ez Goñirentzat garaipena lortzeko 2 Belokiri falta zaizkion tantuak, biak ere kantxan. Errestora Mikel Goñi, sakea Belokirentzat. Asmatzen ari da ba, orain, Ruben Beloki sakez. Bai, atzeneko sake haue bihurri izan dek aurreko eraman beharrekoa, baino oain bakik nekatutan, kake dardarka otetu hanketan ez tekelerek hasi berrin bezin indarra enbeoten, eta bakik oain errezau izaten faiatzen, eta 3. sakea. Ez da 20 eskatzerik, 21 buruz-buruzko partido honetan, Mikel Goñik 21, Rubenek 21. Azken tantua, jokoan eta biak ere zazpina tantu lortu dituzte sakez. Eramateko sakea, baina esan bezala biak ere neka eginda. Ia nekeekin eta nerbiokin da zeakin atzeneko sakeok guain di errezau izatetu sartzeko. Ezin daiteke gehiago eskatu. Partidu borobila, oso tantu politiak, ondo jokatutakoak, pilotakada bikainak, eta azkenean 21. Emozio ikeragarri, frontoien. Hogeita bat, tamazazpi hortxe izan du Mikel Goñik Ruben Beloki.
Eta azken partziala Rubenek egindakoa, lau eta utxakoa, txaloak, Belokirentzat, badoa txapelduna. Sake luzea, ezkerrez, eraman Goñik, orain bai, jaso du. Atzera Belokik emanez. Ondo defentsan Goñi, aukerako pilota, Belokirentzat atzera. Baztertuz, eraman Goñik azze pilota jaso duen biparetak Belokik, hortxela Goñi, atzera. Ez dakigu Beloki jasoko duen. Bai, eta gainean da bai, atzera Goñi. Azze tantoa. Hortxe du, Oronoztarrak pilota aukeran, atzera. Txarraek eta tantoek. Belokik irabazi. Eta tantoek. Hogeita bat. Eta zoramena, Armainetan, Mikel Goñi bera ere. Erabat zoratuta pozez gainezka ez da ezarritzekoa. Txapelduna gainditu baitu gaurko honetan. 22, bat. Armaieta behidatu. Jende guztia zutik. Eta ikusezazue Mikel Goñi erabat zoratuta pozez gainezka Joaquin Plazarekin eta jende guztia Mikel entzun ezazue. Eta pozez txoratzen, eta ez. Izan ditu. Banoanoko partidu baten gauzeko ondoitia dena ondoitia zaile, baino ze tanto dikusik dugu. Eta tanto dikusteko eta erresumen bat iteko atzeneko hau izan ditu ikeragarri eta atzeneko nenantzeko dezente izan ditu. Atzeneko tanto hau ikusgarri eta harrigarri izan ditu. Ze gauzekin ditu, ze pelotak eraman ditu, ze pelotak gara joitue. Emozio ikeragarriko eta bukaera dotorea, Hau ze pelota mandu Mikel Goñik. Ikustekoa izan degatzeneko tantoa, Erresumen bezala emateko. Hemen bipa eta ez dit behar bezala asmoatzen alare iritsi eta ze pelotaka jotzen Mikel Goñik. Buru gainetik pasa, gurutza duta, Rubenek eraman. Pelotakadak bai, benetan bikainak, ea pilotariak etortzen diren, asmoa bagenun, biekin ere hitz egiteko, eta hortxe bitartean horre bolea zeraman, atzea. Azze amaiera eman dioten, azken tanto honekin gaurko neurketari. Hau ikeragarrizko pelotaka da, gurutzatu, eta Rubenek ezin eraman. Tanto ikusgarri, partidu ikusgarri bukatzeko tanto ikusgarri. Behin ere aztuko ez duen partidua Mikel Goñik. Gaur txapelduna izan du aurrean. Bazirudien, etzuela azkenean aprobetxatuko aukeran izan du 21-17 aurretik. 21 berdin du. Eta ze azken tantua. Ikeragarri, partidu ere bai, eta merezizun tantoa atzeneko hau. Eta oain bai, eta galdu batzune esateko asmoan, Mikel Goñi esatea batzeokia goi endaula. Mikel Goñi haze aldaketa jodun atzeneko 6-7 bete hontan. Oain bai, oain esatea batzeokia, lauto herriko txapeldunen, aparrokoa binaka ondo jogatzen, espetakuloa ematen, gaur partidu errebantxao txapeldunen kontrako partidu hau irabazi, galdu batzun ego alde, 22 bat, 18, behintzat ingurun ibilizkeo, eta gaur irabazi, gaur oain bai esatea batzeo, Mikel Goñi oso goien daulaia. Eta oain etorriko zai jende tarten torero bezala, buelta mate lleva, Xoxen plazan igual etorriek. Oso pozik, jendea agurtzen, ez da ez, gaurkoa errex aztuko duen neurketa. Hementxe dugu bai gurekin Mikel Goñi, Mikel oso pozik, azze partidoa egin dezun gaurko honetan. Bai, partido fallo batzuken zaldu da ez, minio partido ustez tanto oso gorra izan duela. Eta bueno, baina batez ere ez gaude mano-manoko parejako gaude eta biek ere partido asko dauzkegu gure herrien gainin da oina hitzen da ez, mano-manoko petixko perretu inbarra eta demora biek ere ez du iziduki ez. Hortxe izan du dezu, 21 eta 17 bazirudien ies egingo zizula gaurko partidoak, 21 berdin du azken tanto horretan aldezun guztia egin dezu. Bai, bueno, bete garrian tanto ja lerrin da nioen, da, bueno, 21 batera aietu naiz. Da, gero hasi da sakekin pepizkot asmatu du ez, da baten batez gaizkate eskerretik. Da, bueno, 20 gana jarri da ni orduan esan du, bueno, tanto do utza ez, da, azetu dut Ostamanokin, boleakin da, azkenin lortu dut tanto egitea ez.
Ez aldezu pensatu, 27 baina berdin du, orain ere badoa partidu hau. Bueno, hori, nota hori bainun, zo eskire galdu egin egun, ez? Eta pensatu dut, venga, orain joan zara da guaina ukaren bartzu, eta bueno, venga, zinotatuko daukezu, eta hemen mandena, ez da, hala esan du da. Irabazi zenun, San Ferminetan lauterdiko txapelketan, Nafarroako lauterdiko txapelketa ondo jokatuz, azken partiduak ere ondo, gaur ere ez da ez, txapelketako partidua, baina oso ondo jokatuz, hauxe alda, ikusiko dugun, hemendik aurra ikusiko dugu Mikel Goñi, datorren urteko txapelketetan da. Bueno, ustez, pixkoto beki xiko goten izela, ez, fiziko eta ongi nago, erru badatu ongi iten dut, eta, bueno, pixkoto seguridade hartu, ez, errestrasakekin, da pixkoto ibili kantxan, ez, da, beste atletik, konfiatzekin nabile, esatamos, no, eta boleaz da, konfiatzekin nabile, da pixkoto hori mejorotuto, da, bekusko dugu, duen urten goi hartan egoten gara. Nola ikusi duzu Ruben Beloki? Bueno, bera ere, mano-manoko bere txapelketan, bueno, hobek isigo zegoen, ez? Bino, golpe ikaragarri erakutsi du. Da, bueno, berari gazteko golpea bera bezalko eduki barra eta gero defensa handi ere bai, ez? Animo handiak emango dizkizu gaurko partidu honek, datorren urtean txapelketa, buruz-buruzko txapelketan parte hartzeko. Bai, hala da. Oso ondo, zorionak eta eskerrik asko. Hala, zoi. Hementxe izan dugu bai gurekin Mikel Goñi, esan bezala leheno aipatu dugu, pozez gainezka, eta Josean bere honetik kanpo. Bai, normala, ilusio ikeragarri intziok eta itekoaek, eta guain kontuatukoek, igual goin mailiko pelota irabaztea, laukela sinistu ingodik, eta nik behantzat, guain pasatzen nahi momentu bizitzen nahi denok, behantzat hona ditut. Ez, aldi salbazko ditakoa bezalaek, Mikel Goñi haidi ez hitzen, eta ez izkeo Mikel Goñi doa ikeragarri izkik, eta zein goltxun oain di, etxe hori ikitzeiko. Hola seitze balin badu behintzatu hain di gainea, gora jungo dek, lehen esan detena partidun zehar, eta hor zean partiduko datok eta numerok. Ordu batetik gora egin duen partidua, partidu oso gogorra, eta hortxe ditugu bi pilotarien estadistikak. Sakez biak ere zazpina tantu egin dituzte, faltak Goñik bat, biparetak bi Belokik bat Goñik, dejadak biak ere bana, airez bi Mikel Goñik, ies egindakoak Belokiri pilota batek egin dio ies, buruz gain behin pasadu Goñik Ruben Beloki atzean, Belokik 3 egin ditu, 5 Mikel Goñik erasoan Oronostarrak 3 galdu ditu, eta guztira 14 tantu egin ditu Ruben Belokik, 5 huts, eta Goñik huts gehiago bai, baina tantuak ere gehiago. Hurbiltzen ari zaigu Ruben Beloki, gurekin izango dugu galdera pare bat egiteko, eta hementxe bai gurekin buruz-buruzko txapelduna. Rubén, habéis jugado un partido formidable. Sí, la verdad es que bueno, yo creo que he hecho un partido bastante bueno para jugar ahora en verano. Lo que pasa que bueno, enfrente ha estado un Mikel tremendo que ha jugado un partido extraordinario y que bueno, si sigue en esta línea pues va a ser un rival muy duro para las chapelas. ¿Te ha sorprendido su actuación hoy? No me ha sorprendido porque sabía de lo que es capaz. Es un pelotari muy fuerte, que es capaz de lo mejor y hoy ha sufrido en un partido duro. Yo he tenido algún pequeño fallo como esa última 2 paredes, pero bueno, en general el partido ha sido bueno y él ha sido justo ganador. ¿Cómo te has visto tú en el partido? Bueno, me he visto un poco raro, ¿no? Porque ya te digo que en verano es difícil jugar mano a mano porque estás jugando muchos partidos de parejas, pero en general contento y bueno, satisfecho, aunque a medias porque siempre quieres ganar. Si Mikel Goñi sigue así, el año que viene tendréis un hueso muy duro enfrente. No, hueso muy duro y es un chaval que puede alcanzar chapelas, eso está claro. Muy bien, gracias y sigue así. De acuerdo, gracias. Gurekin izan dugu bai Ruben Beloki, beti ere erantzuteko pres, irabazi edo galdu, eta txaloak bai berarentzat ere. Hau izan dugu partidua, ikusmin handia sortu du eta jendea pozik aterako da gaurko honetan. Nik uste baietz, partidu emozio ikeragarrikoa, tanto ikusgarri ikusizkiu, partidu nik uste mano zai izaten dek, boroil jateatzen baino gauza honak asko ikusizkiu eta ni oso pozik egon egointza, eta pelota zaleke nik uste ala egon ziletela. Pelota zaleak bai gustora gure bai, eta gaurkoz, hau izan da, buruz-buruzko partidua denok hainbeste espero genuen partidua Gasteizko 20 pilotalekuan. Besterik ez, eskerrik asko zuen arretagatik eta urrun arte ondo izan bihar. Finalean izango gaituzu hemen Gasteizko 20 pilotalekuan eta final hori ikusteko hemen izango zeratelakoan bihar arte.